esaten izaten? Yoruba, hizkuntza ezagutzen dut. Pelikulak eta ite dituzte, Yorubak. Guk ziklo bat antolatu genuen zine Afrikarra eta Yorubako jendea eta bat zen. Jatzi urratean entzun duen, neska maputxo bat. Nik esan dizuek esaten zuena. Nei berdin dite... Nik ez daka presai, baina ez dueda gazio kalendarioa, ordutegia, jendearen dinamikak eta nahi zuena. Gero zu hemen gehatzezea, maian? Ez dakazu zertan, ez. Da beste gabe, faltadienen 10 minutu, hau hemen dakar, baina gero entreke behi, askotan hola itezu, baina itezu keinoa eta ez dezu behitu. Eta karo, orduan, 10 minutu falta zaizkidala, da esatea. Olain, nahikoa da, hortik, Eta ni jakitea, ostia, 10 minutu. Berdin dit, norbaitek esatea, 10 minutu, eta orduan nik, atxeatuta noa. Ekarri ezu mikroa, igual zutik batzutan gehiago gustatzen zait. Zaten hemen pixka paperak, zailak. Baina, Ira izkuntza kontrakoa, jarrita. Zutik jartu nahi zartuko birilka. Zaten batzutan zutiko bat bitzaitezu. Aizila igual, ez dobeko. Itzaldiak pentsatzen dut, baina itzaldi hau ez daula harina. Nahi da pixka dut momentu. Ez dala... eskate ditu pixka. Bai, danak. Borratxo marabilloso. Triunfatu ingozu. Borratxo beti, guk ez dut triunfatzen baina borratxo normal, Esan baita gaurko gaia zein den orokorrean eta listo. Where did they take you yesterday? Where did they take you yesterday? They kidnapped me to a bar not too far from here, and we danced. Yeah, it was nice. Kaixo. Kaixo, entzuten da? Bai? Egunon guztioi? Egunon... Interpretazioa prest? Bai, bale. Hasiko gara, egunon guztioi eta ongi etorri HIGako 3. egunera.
Ohar batzuk, hasi baino lehen, atzo esan genizuen, baina berriro esango dugu EITBek zuzenean ematen duela HIGA aurten, beraz eskertu nahi diogu EITBeri HIGan sinesteagatik eta aukera hau emateagatik. Eta aurreko egunetan ere aipatu genituen, baina ez ditugu esan gabe utzi nahi, HIGA posible egiten duten erakunden izenak, denak daude, lehenik eta behin HIGaren antolatzaile nagusia Gasteizko udala da, Euskara eta Gazteria zerbitzuak, eta babesle bezala Eusko Jaurlaritza, Euskaltzaindia, Euskal Autonomia Erkidegoko 3 foru aldundiak, Badalab, eta Vital Fundazioa, batzorde akademikoan EHUko 3 erakunde ditugu, Elebilab ikerketa taldea, Munduko Hizkuntza Ondarearen UNESCO katedra, Soziolinguistika klusterra, RAISAP eta Jela, laguntzaile bezala hemen dituzuenak, eta gogoratu, hau EHUko udako ikastaro bat dela, eta UNESCOren hizkuntza indigenen nazioarteko hamarkadaren barruan izendatutako ekintza bat dela HIGA, eta berriro ere esango ditut HIGA posible egiten duten interpreten izenak, Amaia Orbe, Itxaso Arregi, Diana Draper eta Claudia Torralba daude, beraz eskerrik asko zuen lanarengatik, eta ja azkenengo oharrak, mila esker atzoko mikro irekiarengatik, ez dakit nolako bizipenak izan zen dituzten, baina guretzako oso berezia izan zen, ikustea ze giro sortzen ari den eta nolako gaitasun artistikoak dituzuen, beraz eskerrik asko, eta horixe. Barkamena eskatu nahi dizugu baita atzoko beroarengatik, zorionez gaur egun freskoaga dator, eta espero dezagun giro ederrean pasatzea gaurko eguna. Eta besterik gabe, Ainoa eta Lorearekin utziko zaituzte. Bueno, egunon, guztioi. Gaur jorratuko dugun gaia edo interseksionalitatea eta periferiak dira hizkuntza aktivismoan. Orduan, lehenengo hitzaldia hizkuntzen biziberritzea feminismo eta interseksionalitatetik izango da, eta horretarako hemen daukagu Lore Agirre gurekin. Lore Agirre Dorronsoro kasetaria da lanbidez, jakin pentsamendu aldizkarian zuzendari, antropologoa bokazioz eta kulturzale vitalki. Euskarazko hainbat edabidetan eta unibertsitatetan ibili da lanean, eta hizkuntzaren, generoaren, identitatearen, komunitatearen eta eraldaketa politikoaren arteko elkarguneak ditu aztergai. Trikua esnatu da euskaratik feminismora eta feminismotik euskarara liburua idatzi zuen 2019an, eta hori da idatzi duen azken liburua, eta honekin berari pasako diotita. Eskerrik asko, Lore. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko HIGA gonbidatzeagatik. Niretzako plazerra handi bada, plaza honetan hitz egitea. Besteak beste, mundu eta gizarte justuago baten oinarria hemen gaudenon, hiztun minorizatuon eskuetan ere badagoelako. Eta bueno, hori da guk daukagun suerte handi bat, ezta? Hizkuntz minorizatuak izan, eta non borrokatu izan hizkuntza berreskuratzeko, geure buruak berreskuratzeko, geure komunitateak berreskuratzeko, eta mundua berreskuratzeko, baita ere. Bueno, ni gaur hitz egingo dizuet, hizkuntza eta generoaren artean daon harremanaz, lehen atal batean, eta ondoren Euskal Herrira etorriko naiz, eta euskararen gainean generoa eta hizkuntza hautuak nola harremantzen diren azalduko dut, zer gertatzen den, intuitzen dut beste hizkuntza minorizatu batzuetan ere antzeko gauzak edo fenomenoak edo gertatzen direla, eta bukatzeko interseksionalitatearen atal bat, nolabait aktivismoari gehiago lotuta, eta hizkuntza minorizatuek eta feminismoak ematen dizkigun tresnak, nola zertarako balio diguten, eta nola aliantzan jardutea
bide posible on bat izan liteken. Bueno, hasiko gara pixka bat gaian sartzen generoa eta hizkuntza, bai? Bueno, lehen apreziazio bat edo oinarrizko ideia bat. Generoa eta hizkuntza gurutzatu egiten da munduko hizkuntza guztietan. Minorizatu, hegemoniko, dana dela. Hizkuntzen baitan, barruan baita ere, izan gabe hizkuntza batek edo diglosia egoeratan, edo elebitasun egoeratan, edo beti gurutzatzen da, beti eragiten du, bai? Horra, ez da hizkuntza minorizatuen kontua bakarrik. Hizkuntza guztietan gertatzen da. Bueno, ohartxo bat ingo dut aurretik. Ni ari naiz hitz egiten Europako emakume bezala. Bai? Behar bada beste errealitate batzuk, beste kultura batzuk, beste epistemologia batzuk eta beste ontologia batzuk daude hemen. Eta agian esaten diazue, gurean ez da horrela edo bada. Bueno, hori ere debate edo elkarrezketa interesantea. Baina gurean, mendebaldea deitzen den mundu honetan, gure gizartearen ardatz nagusiena edo nagusienetako bada genero bereizketa. Bai? Gure gizartearen egin behar garrantzitsuenetako bada, ume bat jaio aurretik ere, nolabait genero sisteman oso garbi txertatzea. Bai? Hau mutila da, hau neska da. Hori da lehen egitekoa ume bat jaiotzen danean. Bai? Eta horren gainean eraikitzen da gure gizarte osoa. Gizona izan, eukiko ditu funtzio batzuk, eukiko ditu eskubide batzuk, eukiko ditu espazio batzuk, emakume izan, eukiko ditu aukera batzuk, espazio batzuk, funtzio batzuk, bai? Eta orduan, bi generoien arteko bereizketa gizarte guztiak antolatzeko, beti egiten die bereizketak, beti egiten die gauzak, ez da? Esanet, egituratu gabe ez dago gizarterik, hori egia da, ez? Baina, gure gizarteren ezaugarri hori generoka banatua eta generoka antagonikoki banatua. Osea, ez du planteatzen bi genero daude, ados, baina elkarlanean jardungo dute. Ez, bi genero antagoniko dira. Batzuk espazio batzu ditu, privilegio botereak, beste batzuk ez ditu. Bat da nagusi hegemonikoa, beste da minorizatu esan dezakegu edo menpeko. Hori da gure funtzionamentua, gure gizartearena. Hor lehenengo lerroan esaten dugu, hizkuntza ez da komunikazio tresna soilik. Gurean hori askotan errepikatzen da. Bereziki, hizkuntza minorizatuaren normalizazioan, gehiegi gustatzen etzaion jendeak esaten du. Baina, importantena komunikazioa da. Ez du importek ze hizkuntza, komunikazioa da. Baina eske beti komunikazioa hizkuntza hegemonikotan da. Ez badu importa, guazen hitz egitea minorizatu baten, pixka bat gutxienez, paisaje aldatzeko, sonoridade aldatzeko edo historiaren justizia zentzutik, ez da? Baina nolabait bada esaldinetzako falazia bat, ez? Komunikazioa da importantena, ez hizkuntza bat hori baino askoz gehiago da. Lehen esan dudan genero sistema hori eraikitzeko eta gizartearen eremu guztiak eraikitzeko, besteak beste hizkuntza erabiltzen da. Hizkuntza da gizartea sortzeko tresna garrantzitsuenetako bat. Gurean horrela da, gurean esan edet gizakion munduan. Agian beste jende bat bizi da beste nunbait, eta hizkuntza gabe eratzen dute. Baina gurean gizartea eratzeko tresna nagusienetako bat hizkuntza da. Hizkuntzan dago ideologia, hizkuntzan dago gizarteak zer izan behar duen, hizkuntzan dago generoen banaketa, zer dan femeninoa, zer dan maskulinoa, zer izer deitzen diogun. Hizkuntza bakoitzak daka bere mundu bat antolatzekoa, eta hizkuntzan ikusten da hori. Orduan, lotura hori, ez da argi ulertzen da, baina ideia hau importantea da. Horregatik esaten dugu, generoa ez da abstraktuan gertatzen. Generoa praktika bada, hizkuntza praktika bada bezala, eta gertatzen da praktikan. Adibide bat jarriko dizuet, gero berriro hartuko dudana, baina agian pixka bat ulertzeko, zertaz ari da, ez da? Euskal Herrian, euskararen dato soziolinguistikoek esaten digute, euskararen praktika, euskaraz hitz egin, euskaraz arduratu, euskaraz ikasi, eguneko
gutxi gora bera, adinez aldatzen da, baina gehiengoa emakumea da. Bai? Orduan, badago identifikazio bat, euskara eta emakumea. Edo, hizkuntza minorizatua edo emakumea. Datu soziolinguistikoek hori esatei gute, eta esatei gute azkenengo 30 urtetan errepikatzen die konstantemente. Bai? Egin dezakegu hori ez begiratuta esan. Ez da zer pasatzen, edo ez du ezer esan nahi, edo pentsatu ezakezu. Ostra, zer gertatzen da hemen? Zergatik? Bai? Zergatik emakumek gehiago hautatzen dute hizkuntza minorizatua. Zergatik arduratzen dira gehiago. Zergatik transmititzen dute gehiago. Zergatik gizonek aukeratzen dute gehiago hizkuntza hegemonikoa. Bai? Beste ideia bat emango dizuet, orain dela 10 egun aurkeztu zen tesi bat, Jaime Altunarena, gazteak, hizkuntza praktikak eta generoa, ez? Eta, tesi oso ona, eta hor ideia bat botatzen du, agian zuentzako ere interesgarria. Titular moduan esango dut, ez eta asko sakonduko, eta esaten du, Euskal Herriko gaztek, bai, gazte elebidunak, euskaraz eta espainolez dakitenak, bai, nolabait nerabezarora iristen dira, eta nerabezaroan hasten da benetan indar hartzen genero identitateak, ez da? Alegia, ni mutil bat izango naiz, ni neska ba naiz. Mutil izateko zer egin behar dut, bai? Nolako izabar naiz, zer da eredua? Hegemonian dagoen eredua, mutila da, indartsua, kirolzalea, hau, beste, pan, bai? Konkistadorea, ez da inola esan, beti errepikatzen den sistema berdina, eta neska, zer da neska izatea, zer da femenino izatea, zein da nere tokia, eder, limurtzaile, olakoak, prozesu horiek, uste dute kultura guztietan, mendebaldean seguru, gertatzen dira, ez da, hor hasten da generizatzen persona, kontuatzen, ostra, ni mutila naiz, ze mutil izango naiz? Gizarteak ze mutil esaten dit izateko, bai? Hasten danean prozesu hori, euskarak eragina du. Alegia, euskara da generizazioan eragiten duen elementu bat. Eta gero eta ez, baina emakumeetan, beraien emakume izateko moduan, euskara da genero hori garatzeko eta mundura agertzeko leku bat, hizkuntza bat. Eta mutilen kasuan, aldiz, aukera askoz evidentegoa eta handiagoa da hizkuntza hegemonikoarekiko. Eta hortik eraikitzen dute, edo hizkuntza horretan eraikitzen dute bere gizontasuna. Beste faktore batzuen artean, baina gizontasuna. Zergatik, esplikazio asko egon daitezke, baina bat bada gure mundu hegemonikoa oso maskulinoa da, eta orduan, mutil batek egiten duen identifikazioa edo harrapatzen duen edo jartzen zaion erreferentzia oso maskulinoa da, eta oso hizkuntza hegemonikokoa da. Bai? Zagit, 15 urte, euskaldun bat, mutil bat, hola modu estandar batean, hain gauzak asko orokortzen, gero esango diazu ez gu ez horrela, eta inorruz horrela, baina gero bagara, baina 16 urteko mutil gazte bat, nik asko ezagutzen ditut inguruan, familian, eta zer izan nahi dute 16 urtekin? Izan nahi dute Messi, izan nahi dute futbola tope, izan nahi dute kirola tope, benga, gimnasioa, ueste, tal, eta mundu hori, beraientzako oso referentea dana, hori da, hizkuntza hegemonikoa. Nesken munduan, aldiz, neska izateko mandatu horretan nolako izan bartzaren, nola jantzi bartzaren, zenbaterinako eder, argal, erakargarri, hau, bestea, eredu inposatu horretan, gero ez tegula denok betetzen, zorionez, eta ez genuke bete beharko, baina horretan, badago sensazio bat, edo badago nolabait hegemonikoak ez diren, beste ekimen batzuetara apuntatzeko joera. Besteak beste, zaintzara. Zaintza oso gauza femeninoa da, eta orduan zaindu, lagunak zaindu, familia zaindu, maitakorri izan, atsegin izan, hori dana, hizkuntza zaindu, orduan hor, bere emakume izatearen garapen horretan edo autu vital horietan, hizkuntza minorizatura gehiago jotzen du, gehiago ezkontzen dalako berak
emakume izate horrekin lotzen, esaten digunarekin, ez da? Bai? Hau geroxeagore errepikatuko dut, baina, saiatu naiz honekin ulertzen ze esaten nahi nintzen bi esaldi hauekin, igual gehiago liatu zaituztet. Hala bada, sentitzen dut. Hau laburrean pasako dut, hemen autore batzuk ekarri ditut, ikusteko hori, genero eta hizkuntza lotuta daudela. Ez euskararen kasuan, ez zuen hizkuntza minorizatuen kasuetan, hizkuntza guztietan, ez da? Robin Lakoff, agian ezagutuko duzue, pixka bat emakume honek, antropologa honek idatzi zuen liburu hori, Language and Woman's Place, 73an. Eta lehenengo aldiz, berak hasten da ikertzen, ze gertatzen da, galdera diferenteak ditu buruan, intuizioak. Intuizioetako bada, hizkuntza bera hitz egin da ere, ingelesak, kasu honetan, emakumeek eta gizonek ez dute berdin hitz egiten. Ez dute hiztegi berdina erabiltzen. Ez dute leku berdinetan hitz egiten. Ez dute autoritate berdina. Ez dute ahots tonu egoteko leku berdina. Ez dute publikotasun berdina. Orduan esaten da, ze gertatzen da, hizkuntza praktika hori generizatua da, ezta? Diferentea da, diferentziak egon daitezke. Lehen esan dudanean, gazte bat edo mutil bat, Euskal Herrian, nolabait bere sozializazio orokorra eta generoarena, kirolarekin eta lotzen duenean, horrek dakaia, leku bat, espazio bat, autoritate bat, botere bat, eta hizkuntza bat. Hizkuntza, esan nahi dut, hiztegi bat. Hiztegi bat, bai? Neskek, beste leku batzutara juten badia, dantzara, ez da gizertara, ez da gize, hor beste hiztegi badago, bai? Esan nahi dut, nire aitak lan egiten zuen tailer batean, gruak egiten, hiztegi bat zuen. Nire ama etxeko Andrea izan da, etxean egin du lan, tope, eta jostuna zen, beste hiztegi bat zuen. Hori detaile txikia. Baina nire amak hitz egiten zituen gauzak, auziak, komentarioak, problemak, batzuk ziren. Eta nire aitak, bere kuadrillakin hitz egiten zituenak beste batzu ziren. Ez da ziklismoa, edo ez dakit triste zeuden esate zuten, harrigarria ingo litzaidake, nire amak seguraski, eta bere lagunek esango zuten, triste nau, egun txarra eduki dut, ez da zer, eta Josibarra dakat ez da zer, eta nahiz iristen. Bi mundu dia, bai? Ez bakarrik genero eta funtzio eta lan sisteman banatua, baizik hizkuntzaren erabileran. Gero asko sakondu izan da, eta gaur egun ere, Jaime Altunan tesian berak esaten du, ez da, kirolari aktibitate fisikoari lotutako hizkuntza harremanak, hizkuntza bera, dala hizkuntza oso laburra, motza, bai, tipo, jode, tio, pa, no, paun. Eta neskak, adin berean daude, elkarrekin hizketan. Hizketan, hau gertatu dago, ez da, bizta, hor, hizkuntzaren garapena eta erabilera oso diferentea da. Adibidez, ez da? Holako kontuak. Hemen pare bat beste, Pierre Bourdieu, hau da soziologo frantsesa, soziologia modernoaren aita edo, eta hizkuntzak asko ikertu zituen, eta hizkuntza minorizatuak ere, bai, Frantzian, ez da? Eta, berak esaten du hori, ez, hizkuntza giltzarria dela, leku importante badala, ze bere bidez jokatzen eta garatzen da, gizarteko arautegia, alegia, nor, non, zertan, eta nola egongo den, eta gatazka sozial guztiak ere bai. Eta orain jarriko dizuet adibide bat, adibidez hemen, edo Espainian, hobeto esan, espainolarekin gertatzen ari den. Gizartea aldatuz doa, besteak beste hizkuntzak ekartze ditu aldaketa horiek. Eta, hau ingelesarekin ere gertatzen ari da. Eta beste hizkuntza batzuetan ere bai. Alegia, hemen batzuk ez duzu espainola jakingo, ez da, baina ella, maskulino, femeninoa, orain badago hizkuntza borroka bat, hitzaren gaineko borroka bat, borroka soziopolitiko badana, eta da, elle, errebindikatzea. Hau da, genero gabeko persona bat. Hori da borroka politiko-sozial bat, baina hizkuntzan ematen da, edo hizkuntzaren bidez ematen da, baita ere. Ulertzen? Politiko bat agertzen danean, elle edo, esaten, nolabait neutrora joz edo, haida, posizio politiko, borroka politiko bat, munduaren ikuskera bat proposatzen, aldaketa sozial bat proposatzen. Orduan, hizkuntzak ez da komunikazio hutsa, hizkuntza da kriston arma.
Jacqueline Urla, Estatu Batuetako ikerlari bat, Euskal Herrian asko ibilia, tesia euskaren gainean egina, eta honek hor esaten du, ez? Hizkuntzan ikusten dira gizarte balioak, genero harremanak eta nortasun kontzeptuak. Hizkuntzan ikusten dira gizarte balioak, bai? Zer pentsatzen dugun gizarteaz eta munduaz, genero harremanak nola diren, eta nortasun kontzeptuak. Beste adibide txiki bat. Apuntatua nun, baina ez da topatuko orain, Ameriketako, Ipar Ameriketako, nik dakidan arte, Ipar Ameriketako bertako jatorrizko Amerikarren orain, txikituak eta izan diren komunitate hoietako batzuetan, hizkuntza batzuk bereizten zituzten 5 genero, bai? Ez femenino, maskulinoa, eta gero neutro bat hemen bezala guk iten duna, animali gauzak eta ez dakiz zer, ezta? 5 genero zituzten. Gizon emakume, emakume gizona, gizona emakume, eta ez dakiz zer. Honekin esan nahi dut, eta sakonki ezer jakin gabe, zerbait esaten digu hizkuntza eta kultura eta gizarte horretaz, hizkuntza banun 5 genero dauden? Esan daiteke, hizkuntza latinoek baino, igual, beldur gutxeago diotela aniztasunari. Lehen ondorio xume bezala, ez? Ze bestela, etzian ongo jendeak 5 leku bere burua kokatzeko. Hemen dazkazu 2 eta hor espazia kokatzen, borroka, ez da? Orduan, zerbait esaten digu, horre bakarrik hizkuntza horretaz. Gure hizkuntzak zer esaten digu gutaz, ez da? Hori da ideologiaren planoa. Autore gehiago, Deborah Cameron, Penelope Etker, berezik interesgarria ez. Camerona interesgarria da, beste batean esplikatuko dugu, baina hizkuntza ideologia. Hizkuntza baten gainean zer esaten dugun. Hizkuntzaren gainean esaten duguna, hiztunen gainean esaten dugu. Hori, berba da, kanpoko begirada batetik. Eta hizkuntzarekin esaten duguna, geure buruaz esaten ari gara. Bai? Adibide azaleko bada, honek kapa gehiago ditu, baina azaleko bada esatea, guri galdetuko baligute, zure semeak 2 aukera ditu, edo Oxfordrea jun, edo ez dakite Senegalgo Golofez dagoen unibertsitate batera. Bai? Zer esango genuke? Oxforda favorez, ez? Zer da guretzako ingelesa? Hizkuntza jaso, hiztun, ugarikoa, kulturala, politikoa, munduko milioika lagunekin, da gauza bat zoragarria, bai? Eta hola, hizkuntza hegemoniko guzti, danak ez, danak ez. Frantsesa momentu honetan bizitzen aidan bere buruaren autoestima, hiperpuztu horren paliza, guaina aida sofritzen, ez da? Baina, zer pentsatzen dugu danok, ez? Dano nahiago dugu Oxfordrea jun, esatezu. Benetan Senegalen, Senegaleko ze hizkuntza da hori. Hizkuntza serio alda. Balio aldu unibertsitateko. Zer da, broma? Gu geuk pentsatuko dugu, ez? Hizkuntza bakoitzaren gainean zer pentsatzen dugu. Zer pentsatzen dugu espainolaren gainean? Gure inguruko hizkuntzak, guru esan nahi dut hemen bizitzen. Zer uste dugu frantsesaren gainean? Ze balio ematen diogu? Zenbat ordu sartzitugu ingelesa ikasten? Zenbat diru? Gero, erdipurdi ikasteko eta, ezertarako ez, ez? Eta agian, igual zure aldamenekoak beste hizkuntza bateko jendea da, eta hobezenu hizkuntza hori ikasi eta zure ingurune, zure ekosisteman funtzionatu hizkuntza gehiagorekin, ezta? Eta zer pentsatzen dugu euskararen gainean? Golofaren gaineko antzeko, hizkuntza minorizatuetaz pentsatzen dugun antzeko. Ondo dau, polita da, aniztasuna, baina gauza serioak, politika, espainolez, ekonomia, espainolez, erabaki fundamentalak, espainolez. Dantza, kultura, txistua, jaiak, umeak, txakurrak, holako gauzak euskaraz egin litezke. Orduan, gu geuk pentsatzen dugu, gu geuk, ez, esatezu, semei esate jozu, ez ikasi inglesa eta frantsesa. Hori da mundua irikiko izuna, ez, eta euskera baitare, baina, alegina jarri bestean, ez. Hor, gu geuk gaude, pixka bat, baita ere, hegemonia horren liluraz txundituta. Ni hizkuntza guztia jakiteren aldeko naiz, Hori da bat, hizkuntzak norberaren barruan aberastasuna dira,
10 jakin, 100 jakin, 8 jakin, 2 jakin, zoragarri. Kontua da, hizkuntza praktika hoiek, ze hizkuntza nun eta nola erabiltzen duzun, botere harremanen eremu batera zoazela. Orduan, ez da berdina, hizkuntza minorizatu bat erabiltzea, edo hizkuntza hegemoniko bat erabiltzea, segun zetokitan eta nun, bai? Orduan, ez da komunikazioa da zer esaten ari zara, zer indartzen ari zara eta zer menperatzen ari zara. Penelope Etkerren esaldi bat, baina hizkuntzaren erabileran, praktikan, hitz egiterakoan eta egiterakoan gauzak, eragin determinatzailea du ordena heterosexualak, lehen esan duguna, generizazioak, bai? Gizonezkoak eta emakumezkoak azpitalde soziolinguistikotan ezberdinetan ezten dira. Naiz eta kasu honetan ege hizkuntza berdina erabiliz, Kasu honetan nahi die ingelesarekin zer gertatzen den, Hemen argazki bat jarri dizuet, lehen nerabeak eta aipatu ditugu, adibidetzat erabiltzeko erresa dilako, baina ezerren karga, ez kulpa, ezer dutenik, Baina, Euskal Herrian mentzat hau bada auzi bat, hau da eskoletako patioetan zer gertatzen da, patioaren zentroan daude mutilak, futbolean, mutilak, mutil normatiboak, eta bazterretan hizketan daude neskak, mutilez normatiboak, pixka bat hegemonia horretan sartzeztianak, futbolean txarrak direnak, ez dutenak betetzen zera, ez? Hau, hizkuntzarekin lotzen deu, eta ze hizkuntzetan ari ote dien, ez dakigu, baina hemen mutilin kasuan, zenbat hizkuntza praktikatzen dan, edo bestean, eta ze kalidadekoa, seguraski diferentea da. Egotea izketan, edotea, pasa baloia, ez da ize, kabron, fuera. Orduan hizkuntzarekiko harreman ere bai. Eta gero, gure erakarriko bagenu, datuak esango liguten mutil horiek errezago jotze dutela hizkuntza hegemonikora, kasu honetan espainolera, eta neska horiek gehiago engantzatzen direla euskarara. Eta azkenengo autore bat, Pierre Clasters. Honek asko lan duzun Guareaniekin eta lan handia intzun honek, mende hasierako soziologo frantses, interesgarri bat. Eta honek beste puntu bat ematen digu, gai honen bueltan, baina galdera bezala utziko dizuet. Eta beak esaten du, gizarteak hizkuntzaren gaineko lanak banatu iteitula gizon eta emakumen gainean. Hau da, zer egingo dugu hizkuntzarekin? Bai? Eta orduan, zer egingo dugu hizkuntzarekin? Hizkuntzarekin egiteko lanak dira batzuk, adibidez, irakatsi, transmititu, sozializatu, kontzientziatu, bai? Beste da, irakaskuntzari edo lotutakoa. Beste lan bat izan diteke politikoa, publikoa, karguak hartu, botere hartu, hizkuntz politikak aplikatu, bai? Osea, banatu iteitu lanak. Eta kurioski, lehenengoa, erreproduzioa, transmisioa, hizkuntzaren zaintza, ume irakastea, andereño edo irakasle izatea, emakumen eremu bada, eta bestea politikoa, publikoa, politikak diseinatu, boterea, dirua, aurrekontua manejatu, gizonezkona da. Hori da Clastersek esaten duna. Hori ere banatu egiten dugu. Hizkuntzaren berreskurapen prozesuetan baita ere. Eta nik uste dut euskeran hori ere gertatzen dela. Eta datuek ere hori esate dute. Transmisioa dan guztia emakumen esku, nagusiki, baina gero arpegiak, ezagunak, boterea, karguak, aurrekontuak, hizkuntza politikak eta argazkiak lehendakariakin gizonak. Bat, erdi pribatua, pixka bat, bada, ereduaren perpetuatzea, emakumeekin zaindu ditzatela umeak, eta gu enkargatuko gara gizonak gauza importantetaz. Hau lehenago esan behar nuen, baina orain esan ingo dut, bazpa ere, nik erabiltzen ditut emakume eta gizon terminoak. Alde batetik, gure gizartea horrela antolatua dagoelako, bai? Eta orduan oraindik operatzen duten, ikaragarrizko indarra duten bi kategoria direlako gizartea analizatzeko, bai? Horrek ez du esan nahi, gure Euskal Herriko gizartean, genero identifikazio eta ez identifikazio guztien aldeko posizionamentu batean nagoela. Eta bestea, erabiltzen dudanean gizon eta emakume kategoria sozialak direla. Kategoria soziala dira. Igual
Ez hartu personalki, naiz eta guztio gauden sartuta, baina ez da esatea. Hau da, diskurso bat emakumen aldekoa eta gizonen kontrakoa, ez, kategoria sozial gisa. Eta kategoria sozial hola, hiperhegemoniko bezala oso jende gutxik betetzen ditu, bai? Hemengo gizoneke, seguraski ez. Edo bai, baina esan nahi dut, gero intersekzionalak esplikatuko digu, ez? Nola, kategoria diferente nasketa hori garen gu, bai? Bueno, idea bat, sexu-genero sistema, alegia gizarteko zera hori, hizkuntza praktiken baldintzagarri nagusienetako badala. Bai, eragiten dula. Orain arte esandakoa. Bueno, hemen kuadro bat, minutu bat, hau da Maria Iras, hemen galiziarrak egon gozarete, hau pintore galiziar bada, Eies daka izena, obra honek, eta, bueno, ikusten duzu ez, zerbait gertatzen da hor, ez? Bai. Ez da naturala. Ez? Ez da ohikoa. Alderantziz egon barko liake, ez? Gorputza, neska eserita hola eta gizona, ez? Bueno, hori ere dana nolabait generizazio prozesuak dira, osea, inorke, biologikoki ezin da esplikatu, zergatik emakumeak eseri bargian hanka gurutzatuta eta gizonak hanka zabalduta. Bueno, hori da, beste gabe, posizionamentuaren heziketa baten ondorio, ez da? Bueno, ikusten da, ez? Nik esan dut, hau ez da naturala. Eske naturala ez da ezer, dana eraikia da, ez da. Hau baliatzen dut, erabiltzeko, esplikatzeko pixka bat naturalizazioa, ez? Edo esentzialismoa, edo indarkeria simbolikoa. Dala, generoak sortzeko gure gizarteak erabiltzen duen tresna. Generoak sortzeko. Baina berdin erabiltzen du, hizkuntzen arteko, arrakalak eta diferentziak sortzeko. Diferentzia politikoak eta botere politikoak bereziki. Bai, indarkeria simbolikoa da. Zer esan nahi du indarkeria simbolikoa? Guk sinistu egiten dugula, esaten digutena. Guk sinisten dugu, orduan hori da indarkeria perfektoa. Ze guk esaten dugu mutilak dira indartsuak, inteligenteak, logikoak, arrazionalak, aktiboak, dominatzaileak, asertiboak, zakarrak, oldarkorrak, eta emakumeak gara, ahulak, ederrak, emozionalak, intuitiboak, pasiboak, otzanak, seduzitzaileak, goxoak, leunak, neurritxoak, dependenteak, bai? Hori da, gure sistemak, jaiotzen ganetik eta lehenagoia, sartzen diguna buruan, oxigenoa bezala, ez da? Eta gero sinistu iten dugu, bai, eske neskak horrela gara, eske mutilak horrela gara, bai? Alegia, sozializazio prozesua emakumeek nolabait menperatzera egiten ditu eta gizonak goratzera, baina biak dira bikartzela, bai? Bikartzela, hori ere euki behar da, argi. Hau zergatik esaten dizuet? Kontutan hartu adjetibazio bereizketa hau. Orduan, nolabait, bi zutabe horien edo, sailkapen horren arabera esaten zaizu. Zu menperatua zaude, ze ezaugarri batzuk dituzu, ezaugarri batzukin jaio zara. Orduan, tokatzen zaizkizu, funtzio baxuenak, menpekoenak izartean, eske horrela jaio zinen. Hori da, naturalizazio, biologismoa. Bai, hori emakumeari esate zaio, ez? Ez zu emakumea zara, zuk ezin dezu hori egin, ez? Bi ezaugarri taula hauek, hemen jartzen du maskulino izatea, femenino izatea. Jarri, hizkuntza hegemonikoa, jarri, hizkuntza minorizatua. Hizkuntza hegemonikoak zer dira? Indartsuak, inteligentziari lotuak, logikoak, arrazionalak, aktiboak, dominatzaileak, asertiboak, zakarrak, oldarkorrak, apurtzaileak, produktiboak, produzitu ite dute, dirua emate dute, mundua bira arazten dute, bai? Independenteak, irmoak, erabakitzaileak, hizkuntza hegemonikoak. Minorizatuak zer dira? Aulak, ze polita euskera, ederra, bai, emozionala, emoziotako eta sentimentuentako oso polita da, umeari maite zaitut esateko, intuitiboa, pasiboa, otzana, seduzitzaia, izan dadila erakargarria, ez inposatu, izan erakargarri, eta orduan maitako zaituzte. Esanekoa, operazioa identikoa da, hizkuntzarekin. Hizkuntzarekin, razarekin eta menperakuntza mordo batekin. Oso basikoa gara, mendebaldean, behintzat,
menperakuntzak egiten. Sistema bat asmatzen dut eta disimulori gabe aplikatzen da interesatzen eztan guztiari. Orduan, hori esaten digute, nola euskara minorizatuak bere zarete naula, txikiak, ez dakazu hizkuntza garatua, primitiboak zarete, baina nola hitz egingo duzu filosofiaz, nola kant emango duzu euskeraz, baina euskarak baditu hitzak, baditu kontzeptuak, pentsatu liteke euskararekin, hau atzo goizeko kontua da, hau ez da orain dela 1 urte, eta orduan esate dizue, orduan tokatzen zaizu egotea bazterrean, apaingarri izan, erakargarri izan, folklorikoa izan, kartelean jarriko dugu euskeraz, ai, que bonito, que bien ha quedado, holakoak. Prozesue, orduan, operazio berdina ez da, euskarak berez dituen ezaugarriengatik dagoen tokian. Punto. Ez da botero harremanik, ez da menperakuntzarik, ez da hizkuntza debekorik, ez da hizkuntza gatazkarik existitzen da, bizitza naturala eta mundu marabilloso hau horrela dela, suerte txarra, ez? Bueno, hau gutxera bera esplikatu dut, hau pasako dut, denbora juten ari zait, hau ariketa bat nahi badezue gero edo inoiz, edo sekula ezin, baina gu gure buruari egin izan diogunak hau guztia pentsatzen hasteko bat. Noiz ohartu zinen edo ginen hizkuntz minorizatu bateko hiztun zinela, bi, noiz ohartu zinen emakume edo ez gizon esaten dugu guk. Nolabait, gizontasunaren hegemonia uneko honen betetzen ez dezun horretan. Alegia, arrakastatxu, zuri, dirudun, boteredun, gizon kategoria hori. Betetzen ez duzula, eta noiz ohartu zinen bi horiek bazterreko egiten zintuztela. Hau norbeak bere buruari galdetu diezaioke, nahi badu, eta igual erantzun interesgarriak ateratzen dira. Lehen esan dizuet, euskararen feminizazioa, bai? Datuek zer esaten duten, emakume gehiago erabiltzen dute adintarte guztietan, azkenengo 30 urteetan, eta konpromisoa ere gehiago adierazten dute, eguneko 10-6, ezta? Euskararen aldeko edo zein gauza antolatzen dela. Euskararen feminizazioa, edo beste modu batea esan da, eta behar bada, hau, igual, ja, uste deskartatu inbar deula, eta esan beharko dugu, hizkuntza hegemonikoaren maskulinizazioa. Bueno, eta sartzen gara intersekzionalitatea azaltzera pixka bat. Bueno, sartzeko poema bat, hemen katalan batzuk agian egongo zarete, Maria Mercè Marçal, poeta eta emakume interesgarria, ez? Honek poema hau egin zuen, poema oso ezaguna da, dibisa deitzen da, nolabait, hau da nire pasaportea edo, hau naiz ni, eta dio, menturari 3 doain zor dizkiot, ezta? 3 doain, ez 3 menpekotasun, 3 doain. Emazte sortu izana, klase sozial apalekoa eta herrialde zapaldukoa, baita ere hizkuntza zapaldukoa. Eta doainak direlako ematen dit aukera 3 bider errebelde izateko. Bai? Bueno, hau ideia importantea da. Ze minorizazio prozesuetan gauden guztiok, izan hizkuntzagatik, izan generoagatik, izan kolonizatuak izan garelako, izan azal koloreagatik, izan klaseagatik, izan joera desio, ez desio sexualengatik, izan gorpuzkeragatik, izan, bai? Osa, guztiok nola minorizazioan edo, ez? Hegemonian sartzen ez garen guztiok, bueno, en fin, esatezu, jo, ez sorte txarra autokatu zat. Ezta? Bueno, Maria Mercè Marçalek esateo, ze sorte da, kaun, ezta? Zergatik, 3 bider errebelde, 3 edo 4 edo 5 edo 6 aldiz errebelde. Hegemonian egotea oso gauza aspergarria da. Bueno, intersekzionalitatea. Intersekzionalitatea da feminismoak dakarren proposamen bat, 80ko hamarkadan estatu batuetatik sortzen dana, eta bertako feminista beltzek sortzen dutena. Eta galdera basiko bat egiten dute. Eta galdera da, ordu arte indarra zuen feminismoa edo, ja, kasi 100 urte, hola pixkate, modu egituratuan zeuna zen, Europako feminismo zuri, burges, oso markatu bat, ez da? Eta hauek galdetze dute, bueno, feminismo hori barin bada, gu ez gara feministak, ze gu gara pobreak, gu gara beltzak, eta gu gara marginalak. Orduan, ez gara ezkontzen. Areago, zuen etxeak garbitzen dituzten emakume horiek, beltzak dira, pobreak dira, eta bazterrekoak dira, eta egoera horretan mantenarazten dituzue. Orduan, nola? Eta hor, holako arrakala handi bat sortzen da, eta hor ja feminismoa neurri handi baten aldatu egiten da, ez da?
hau ikusten duzue, hau erraz ulertzeko modu bada, ez? Nolabait adierazten duna da, intersekzionalitateak esaten digu, norbera gauza asko da. Norbera gauza asko da. Eta gauza horiek operatzen dute gure barruan eta gure praktiketan gizartean. Hor ikusten duzue triangulo bat, baina marraduna. Orduan esaten du, baina ni leku batea juten naiz eta trianguloa naiz, beste leku batea juten naiz eta marraduna naiz, eta zer die, bi gauza aparte edo lotuta daude, edo, bai? Intersekzionalitatea hori da, esatea adibidez. Ni hiztun minorizatua naiz eta ni emakumea naiz. Zer dira, bi mundu aparte? Juten naiz leku batea eta emakumea naiz, eta beste leku batea, eta nire buruan ez dia gurutzatzen, edo nire praktiketan, nire bizipenetan, edo, bai, eske bizitza, en fin, ez bakia bentsat multipolar, edo, bueno, ez da izan nahi dut, dana gurutzatzen zaigu, garen guztia, bai? Daukagun errenta, bizigaren lekua, bizigaren auzoa, daukagun historia, dana gurutzatzen da, eta hortik ari gara egiten, ez da? Orduan, ez da izatea bat eta beste gizon emakume kategoriakin hain izan, orain intersekzionalitateak hori pixkat desmontatu egiten du, ez da. Hau da, intersekzionalitatearen zea grafiko tipikoa, ez da? Claro, intersekzionalitateak identifikatzen ditu zerk ematen duen privilegioa eta zerk menperatu egiten zaituen faktore guzti hauetan, bai? Gizon edo emakume izan, txuria izan, europearra izan, heterosexuala izan, gaztea izan, ederra izan, anglofonoa izan, claro, erlijio nagusikoa izan, osasun arazo gabekoa, esan dezakegun, horren nolabait, privilegioaren tokian jartzen gaitu, ez da? Hori da, izatea Europako mendebaldeko gizaki operatibo perfecto bat, bai? Arrakastarako hor zaude. Eta opresiorakoak zer dira? Hor jartzeo non-fertil, infertil, osasunari lotu edozein gauzari, erlijio minorizatu batekoa, azalilunekoa, ingelesa bigarren hizkuntza gisa dakigunak erdipurdi gaizki eta hala, langile klasekoa, itxusia, zaharra, zea funtzionalak edo dituzten personak, bestelako sexualitateak eta praktikatzen dituztenak, ez europarra, koloreko jendea, emakumea, eta horrelakoak, ez? Hau grafiko interesgarria da, zen horberak indezake ariketa ni nun kokatzen naiz. Eta gertatuko zaigu, batzutan kokatzen gara goian, gauza batzutan, eta beste gauza batzutan behian. Eta da, gea persona berdina. Ez da, ni txuria naiz, bai? Baina, hizkuntzaren ardatzean beran nago, edo langile klasekoa naiz, ez nago goran, edo, bai? Orduan hor bakoitzak egin da ariketa egiteko jolas bat, esateko, ni non nago. Eta orduan galdera da, ni nun naiz menperatzaile eta nun naiz menperatu, bai? Ze intersekzionalitateak esaten digun, hau beste bada sinpleagoa, igual bestea baino erresago erabili daitekena. Esaten digun gauza bada, aztu intzat. Hori da, ez gara menperatuak bakarrik, eta ez gara menperatzaile bakarrik, baina bi gauza gara. Eta bi gauza horiek forma hartzen dute praktikan. Hori da, lehenengo intersekzionalitatean lehen ideia. Menperakuntzaren intersekzionalitatea existitzen da, eta privilegioen intersekzionalitatea existitzen da. Gerota zuriago, gerota gizonago, gerota anglosajoiago, gerota europearrago, gerota ordun eta privilegio gehiago, eta bestaldera jarriz, gerota gutxiago. Hemen lezio batzuk, ez da? Flori Antias hau antropologo bada, eta esaten du, geure pertenentzia emakume bezala, gure identidadea, edo klase pertenentziatik edo talde etniko bateko kide izatetik bereiztea oso zaila da. Kasi ezinezkoa. Edo aztu iten dezu, edo abandonatu iten dezu, edo beste hori aukera badala. Beti aldatu gaitezke danok, baina momentu batean gauden tokian, edo gatozen tokitik, bai? Bizi izandako esperientzia hori denak lotuta daudelako.
Orduan, igual, galdera izan liteke, intersekzionalitate baki luzatzen nahi naizela, baina intersekzionalitatea abiatzen da, hain zuzen, estatu batuetan sortzen dalako kasu bat, eta da, emakume beltz batzuk botatzen dituzte lanetik, bai? Eta orduan planteatzen da, epaitegira dijoaz, eta esate dute, baina hau zer da, arrazismo kasu bat, beraz orduan eskubide zibilen departamentura dijoa, edo da lan gatazka bat, beraz dijoa lan gatazken departamentura. Eta orduko abokatuak, Crenshaw izeneko batek, esaten du, eske ezin dira bereizi, eske bota dituzte dielako langileak, eta dielako beltzak, eta dielako emakumeak. Orduan, 3 batean, orduan ez dira 3 epaiketa, da epaiketa bat, da kasu bakar bat. Horti dator, Ordu menperakuntzak elkarrekin lotuta daude eta elkar elikatzen dira. Beste gauza importante bat esaten diguna intersekzionalitatea. Ikusi duzuen grafiko hortan, eske dagoeneko generoa ez da ardatz bakarra. Feminismo klasikoak generoa da ardatz bakarra. Gizonak, emakume esatioz, generoa ez. Generoa eta 1000 gauza, gehiago, operatzen dute hor, ezta? Arraza, jatorria, etnizidadea, edo kolonizazioa, klasea, sexu orientazioa, genero, identidadea, ikusi ditugun hori danak, ikasketa maila, funtzionalitatea aniztasuna, eta guk esaten dugu, eta hizkuntza minorizatua. Hizkuntza minorizatua intersekzionalitatearen adar bat izan behar du. Hizkuntza hegemonikoa, intersekzionalitate privilegioen goiko partean dago, eta hizkuntza minorizatua dago menperakuntzen intersekzionalen atalean. Ideia hau Euskal Herrian hamarkada bat edo hamarkada pasa, nolabait lantzen hasi ginela. Galiziarrak egongo zarete hemen, baina Nikola lehenengo idea honen bueltan Galizian entzunun. Maria Reimondez eta beste jende baten eskutik, esatea, badaude ardatz gehiago. Ardatz guztiak aipatu ditzagun. Ardatz guztiak aipatzeak ez du esan nahi, menperatuak dauden ardatz guztietako jendea gainera elkarren kontra jarri behar dugu. Ez da, justu kontrakoa da, proposamen politiko bat aliantzak egiteko. Aliantzak egiteko, elkar ezagutzeko eta elkar identifikatzeko gure menperakuntza. Menperakuntza bat identifikatu duna bere buruan, gai izan behar da, edo gai da, beste menperakuntzak identifikatzeko. Ni benaiz hori, baina ulertzen dut oso ondo, zer esaten ari den, ez da? Eta ulertzen dut, behar bada, esaten ari den horretan, ni menperatzaile jokatzeko boleto guztiak ditudala, orduan igual, pixka bat, errebisatu dezagun, zertan ari garen. Hori da, intersekzionaletek ematen digun lan eremua apasionantea. Komplejua, komplikatua, baina benetan hortik usteta aterako diela gauza horiek. Orduan, ez da hierarkiak egitea, ni menperatua honago, ez zu, kenidazkat lau, nik 5, ni 6, baina zu zuria zara, ez, baina ez da hierarkia bat iztea, baizik eta aliantzak bilatzea, aliantzak bilatzea. Eta hemen ja bi ideia eta bukatzen dut. Intersekzionalitatea praktikara ekarrita, zer esaten digu? Bilatu behar ditugu egitura eta ekimen hibridoak. Hau oso gauza sinplea da, eta da, euskara talde batek eta talde feminista batek, edo migrante talde batek, edo ez dakizenek, elkarrekin hastea praktikak egiten. Jai bat antolatzen, jardunaldi bat antolatzen, berdin dizer. Elkarrekin hizketan, hastea elkarrekin gauzak egiten. Ez, euskaldunok, euskaranak guk gure manifa egiten dugu. Ez, baina gu hurrengo egunean ingo dugu guk eta goazen elkarrekin, goazen batera eta bestera, Eta bigarrena aipatzen du sujetu mistoak edo sujetu zubiak, Hemen gauden gehienok intersekzio, hau oso itxusia da esatea, persona intersekzionatua gara, oso itxusia eta oso ridikuloa da esatea. Baina esan nahi dut, bagara gai, menperakuntza bat geure baitan errekonozitzeko, beraz, bagaude moduan besteenak ere errekonozitzeko, eta hor, ze gertatzen den elkarren artean ulertzeko, ezta? Orduan, hori azaltzeko edo praktikara eramateko, oso ona da, horrelako sujeto mistoek bitartekari lana egitea. Adibide oso basiko jarriko ditut, baina zuri hizkuntza minorizatu dun bat. Segun zetokitan, behar bada, balio du,
gauza diferenteak lotzeko. Edo, Euskal Herriaren kasura etorrita, beste hizkuntza minorizatu bateko eta iritsi berri den, edo beste kultura bateko, herri bateko den norbait, euskalduntzen denean, hori da guretzako, edo euskara ikasi nahi ez duten euskaldunentzat, ispilu bat, bomba bat bezala. Hori da zubia egin dezaken figura. Ulertzen da? Posibilitatzen duna, figura horiek existitzen direla. Bai? Posible dela. Eta horrelako eragileak formatzea edo sortzea interesgarria da, zubigintza egin litekelako, ez? Erresagoa delako elkarte edo movimentu bat bestearen gana jutea eta zehatzea. Eta hor beste galdera bat guk egiten genuna, dela izan gaitezke hizkuntz minorizatu aldeko eta ez feminista, alderantziz, izan gaitezke feminista eta ez hizkuntz minorizatuen aldekoa. Hor intersekzionaren irudi bat ikusten duzue, orain dela gutxiko manifestari bat, Lasarten. Eta bukatzeko, hau ekarri nahi nun, txio bat, sugoi etxarrik jarri zuena, eta esaten du horrela. Hau ja beste urrats bada, baina niretzako hemen utziko dugu, beste terreno marabilloso bat, baina da, ez dugu euskara salbatzeko borroka egiten. Baizik eta euskarak gu salba gaitzan. Ez da komunikazio tresna, ez da, baliatu dezagun, jake, normalizazio prozesu batean, borroka batean sartua gauden, ez da dila izan hizkuntza utxagatik, izan da dila gizarte hobeago baten alde. Eta nik uste, minorizatu garen zea diferenten arteko horiek, nolabait, gu geu salbatuko gaituztela. Gizaki, planeta, esplotatzen ez badu lehenago. Eta hemen utziko dut, baina irakurriko dizuet pasarte txiki bat. Liburu batekoa, Marina Garcés, hau da filosofo kataluniar bat, hau gukate daun liburu bada, eta dauke esaldi bat, nahi asko gustatzen zaidana, eta esaten du. Latin hizkuntza, Europa zaida ez da, latina gare batean hemen nagusi zen, hauen dela, ez da izan bat urte, 2000 urte, 4000 urte, ez? Herri hizkuntzen matxina da gertatu zitzaion, herri hizkuntzena, orduan, espainola, frantsesa, portugesa, italianoa, sortzen diat, esateute gu latina ainagea ez da. Gaur egun, eta hau da polita, beharrezkoa da hizkuntza ez hegemonikoen altxamendu bat. Adierazteko, bizitzeko eta pentsatzeko moduak estandarizatzen ari diren hizkuntza hegemonikoen aurrean. Bau da, dana daukagula egiteko zorionez. Eskerrik asko. Eskerrik asko Lorea. 2020an etortzekoa zen Lorea, baina gero pandemia dela eta dena bertan bera gelditu zen, eta gaur hemen dago eta pozik gaude horregatik. Ez daukagu denbora handirik galderak egiteko, baina 5 minutu edo hartuko ditugu, beraz galderaren bat daukazue, jaso eskuak mesedez. Baina ator dago bat. Gracias. ¿Se escucha? Sobre las razones para que las mujeres mantengan más una lengua minorizada que los hombres. En el caso del pueblo indígena mixteco, al cual pertenezco, y estamos dos integrantes presentes en esta edición de HIGA, tiene que ver con los papeles que se esperan de cada uno de los géneros, socialmente hablando,
pero de una manera un poco menos bella que el que la mujer se pregunte qué se espera de ella, ¿no? Si tiene que cuidar a los niños, etc. Lo que sucede es que los hombres tienen más tareas fuera de casa y son los encargados de salir de la comunidad a la ciudad, por ejemplo, cuando tienen que hacer un trámite, o cuando van juntos como pareja, es él quien habla. Entonces, es él quien tiene la obligación de hablar mejor español y también quien tiene la libertad de hablar con extraños, ¿no? Bueno, esto ha sido así de una manera tradicional. Por supuesto que ahora los roles están cambiando con las generaciones nuevas, pero en la generación de mis padres y de mis abuelos, me parece que por ahí va la explicación. Además de que si los papás tenían que elegir cuáles hijos iban a la escuela, pues mandaban a los varones, y es ahí donde se aprende el español. Generalmente en las comunidades no hay tantos espacios para la lengua hegemónica. Bueno, es solo mi aportación. Y quisiera pues preguntar si algo así podría haber pasado acá también, si las generaciones pasadas tenían más bien esas razones para aprender español. Bai? Bueno, españoles erantzungo dute. Sí, es el mismo proceso que ha ocurrido aquí, incluso puede estar ocurriendo. Esos procesos, ese proceso lo ha habido mi madre, mi abuela, mi bisabuela, y siempre es así, ¿es? Y es lo que dices tú, es también porque cómo se generiza la sociedad, ¿no? Entonces, bueno, pues en base a eso también se generiza el uso de la lengua, qué hacer con la lengua, cada género, qué valor tiene lo que hace cada uno, ¿no? Es idéntico. Sí. Y luego yo quería añadir que hoy en día siga ocurriendo de otra manera, porque hoy en día, claro, que han cambiado las cosas. Es decir, ahora, ¿no? En Euskal Herria, pues, bueno, ha cambiado mucho, todos tenemos opción de estudiar, ¿no? Mi madre no tuvo, mi padre sí, mis tíos sí, mis tías no. Bueno, hoy en día eso no es así, pero sigue persistiendo el compromiso y la práctica del euskera, ¿no? Nosotros decimos que tiene que ver también, cuando os hablaba de la ideología de lengua, me cuesta en castellano hablar así. Voy a hacer una práctica hegemónica. Quiero decir que Jesús Lorea. La ideología de la lengua que aplicamos al euskera es que es una lengua que hay que cuidar, que es pequeña, que no hay que politizar, que tiene que ser una lengua que atraiga, no que imponga, no que traiga problemas, no que... ¿sí? Y entonces, bueno, pues es lo que nosotros llamamos la ideología del cuidado, ¿no? Y claro, dices, si lo aplicas a los géneros, ¿a quién interpela cuidar? Pues a una chavala de 16 años, a un chico de 16 años, a cuidar, ¿no? O sea, los hemos educado para otras cosas, para ganar, no para cuidar, ¿no? Y eso no solo la lengua, sino todo, para cuidar a todo el mundo que necesite, ¿no? Dicen, es que las mujeres sois así. Bueno, sí, qué remedio, ¿no? Pues es lo que, ¿no? Pues, alguna igual sí, pero no todas. Habrá hombres que les guste cuidar también, digo yo. No, quiero decir que, por eso, la ideología del cuidado lo llamamos nosotros. O sea, lo que dices sobre la lengua también interpela a un sexo u otro. Último detalle. Hay situaciones en Euskal Herria en que el euskera es lengua hegemónica. Bueno, esto con pinzas, ¿no? Pero hay sitios donde los hablantes son del 90% y funciona, pues, pueblos y tal que funcionan, ¿no? O sea, es decir, el euskera es hegemónico. ¿Qué ocurre? Que se vuelve una lengua masculina. O sea, los hombres
bueno, para ellos es como un factor identitario hiper importante. O sea, la manera de ser vasco pasa por la lengua totalmente. Lo que ocurre en otros sitios, que el euskera es minoritario y los hombres se apuntan a la hegemonía. O sea, que los hombres siempre se apuntan a la hegemonía, básicamente. Lengua, tal, no sé qué, fútbol, Messi, Barça, no sé. A ver, esto es un tópico, esto es una figura. Luego habrá de todo, hay de todo. Pero opera esa ideología. O sea, la publicidad te dice eso. O sea, en nuestro mundo todo el rato nos está diciendo eso. Y las mujeres a las cosas minorizadas, a niños, ancianos, tal, jardinería, estar en casa, no sé, un poco, ¿no? Estar guapas, ser atractivas, no enfadarnos, no meternos en política, no salir a gritar ahí con una capucha negra a la calle, no sé. Entonces, eso opera con las lenguas también. ¿Qué hacer con eso? Esa es la pregunta. ¿Qué hacer con eso? Se pueden hacer muchas cosas, ¿eh? Ikusten dut hor behinat. Azken galdera. Hola a todos y a todas. Espero que consigo explicarme bien. Y yo soy de Cerdeña, hablo sardo y no sé, usted ha hablado de mundo hegemónico que también tiene que ver con la lengua hegemónica y por este motivo y otros, bueno, los hombres como que el mundo hegemónico es más masculino van a hablar más la lengua dominante y las mujeres hablan menos la lengua minorizada. Con estas mismas bases, en Cerdeña, por ejemplo, pasa todo al revés, porque son los hombres los que más hablan en sardo y las mujeres lo hablan mucho menos. Por ejemplo, si yo en un pueblo donde mucha gente, que no es mi pueblo, y mucha gente habla en sardo, y yo hablo en sardo con esta gente, los hombres hablan en sardo conmigo, pero cuando una mujer se reporta conmigo, me habla en italiano, pasa directo en italiano. Y estoy curioso de saber si hay estudios sobre cómo lo que pasa en otros idiomas. A lo mejor esto es lo que pasa por el euskera y otros idiomas no, porque siempre me pregunté por qué pasa esta cosa con el sardo y por qué, aunque siempre más gente vuelve a hablarlo, las mujeres cuando hablan con los hombres, aunque saben hablar el idioma, pasan al italiano. Y bueno, he perdido algunas cosas, pero eso quiere decir. Una pregunta interesante, ¿eh? Te voy a contestar en euskera, que me sale más fácil. Fenomeno hori, aipatu duzun fenomeno hori, Euskal Herrian ere gertatu da. Behar bada nere amonaren garaian. Eta momentu honetan Euskal Herrian gertatzen ari da Ipar Euskal Herriko Ipar Euskal Herrian. Bueno, honek zer esan nahi du? Nere amonaren belaunaldi batek modu orokortu batean euskara abandonatu eta espainolera jotzen dute. Eta gizonezkoek ez dute hori egiten. Da justu momentua emakumeak lan mundura ateratzen direnak. Asko baserrietatik, bai? Nekazal giroetatik. Lan mundura, fabriketara, dendetara, ez, irtetzen direnak. Lehen belaunaldia, 10.000 urtean, lehen belaunaldia plaza publikora irtetzen. Orduan, emakume horien irakurketa egin dezakegu, zergatik abandonatzen dute, ez? Eta euskal soziolinguistikan irakurketa diferenteak egin dira. Irakurketa batzuk, urtetan egon dia indarrean, eske emakumeak txolin batzuk gea. Jende harina, modara apuntatzen garenak, eta hori izan da, pixkat, soziolinguistikak eman digun arrazoi sakona.
Eta gero etorri danean antropologia feminista edo soziolinguistika feminista esan du, bueno, begiratu ezagun, genero faktoreak zerbait aklaratzen digun, ezta? Eta horre egin dira, horre egin zen ikerketa, 89an ikerketa antropologiko oso potente bat Euskal Herri osoan, eta euskara abandonatu zuten emakume horiek nolabait, esaten dute, interpretatzen da, lehenak plaza publikora irteten genero desprestigiatu batekin, alegia gutxiago zen batekin, espazio berri batera, berea etzen espazio batera, seguraski ondo hartuko ez zuten espazio batera, eta arrisku espazio batera, gizonen tailerretara, behar zutela prestigioa hartu. Igandetan elegante jazten ziren bezala, zer egin zuten hizkuntzarekin, hizkuntza mudatu, prestigioa, ematen zien hizkuntza hartu. Esateko, ni gutxigo naiz, baina hizkuntza honekin pixkatigo naiz. Nik uste dut, ez dut zerdeinako egoera ezagutzen, baina ikerketa oso interesgarria da. Jakitea baita ere hizkuntzaren hegemonia edo hizkuntzaren gainean, zer esaten den. Ze ideologiak operatzen duen zuen baita ere, baina segurazki genero arrakala bat egongo da. Baina fenomen hori hemen gertatu izan da eta gertatzen da. Guk esplikatzen dugu genero alde horretatik, ez hainbeste emakumeen txolintasuna batik, pixkat, inkluso irain bate ere badena, soziolinguistikatik hori esatea. Baina, batzutan junbartzeanen leku batea, nirire gertadakidake, euskaldun militante eta konbentzitu izan da, segun zetokitan esatea, polizia eta guardia zibilaren aurrean nik ez hitz bate euskeraz esango, espainol batuan ingo dut. Esanet, botere harreman batzuk edo leku espazio zea batzutan, hizkuntza muda egiten dezu. Zure lekuan pixkat egoteko eta hori uste denoi gertatzen zaigula, baina kaso hori interesantea da. Hori ikertzeko leku polita. Inkesta bat egin, galdetu, aber zer esate duten. Ikusten dut galdera asko daudela, baina ez daukagu denborarik, sentitzen dut. Eta beraz, eskerrik asko Lorea, hemen egotagatik, plazer bat. Eta, aurrengo hitzaldiari emango diogu pauso, ez dakit.
So you'll have to keep this on. You have to put this on. Yeah, well, I just I'm going to say anything else. Sure. Bueno, mesedez, hasiko gara. Pay attention, please. Bueno, oraingo hitzaldia, hemen dauzkadan hirurek emango dute, sexuanistasuna eta hizkuntza aktivismoa izango da gaia. Orduan, hitz egiten lehenengoa Timek izango da. Timoteus Kroll edo Tioma Fundokter. Irakasle laguntzailea da Poloniako Zientzia Akademiako ikasketa eslabiarraren institutuan, baita Bimasoriz hizkuntzaren biziberritzean diharduen aktivista ere. Asko interesatzen zaizkio hizkuntzen dokumentazioa eta biziberritzea, soziolinguistika, folklorea ikertzea eta diskurtso nazionalista zein homofoboak aztertzea. Bere doktore tesiaren izenburu hau da, mendiak, muinoak, babes gaitzazue. Hau ez dakit ondo irakurriko dudan, baina Bilamouektarren memorien analizia, gerraosteko Volkslied eta jasarpenei buruz.
Ez dakit ondo irakurri da, baina bueno, Timek nahi duzunean. Okay, thank you. So, in the first round, I will say some sad things, but in the next round, it will be, I hope it will be more positive. So I would like to show the perspective of Polish country, for example. So Poland is following many research that Poland is the most homophobic country in European Union. In Poland, for example, in some newspapers, you could buy a sticker where it's written LGBT-free zone, for example. Then many municipalities and cities in Poland made some, so their councils made some documents which it was written that this town is free of LGBT community ideology, how did they call it, but it's important that it was a big part of the country. So what I want to show are these ideologies or attitudes. You know, maybe you research the language ideologies or attitudes, but we can see as well the ideologies and attitude toward the LGBT community, and it is what the activists of minority languages, what they have to deal with if they live in, not only if they live in homophobic countries, because I think the homophobia is everywhere, and even if you live in a country where there are many rights, you always can meet people or meet these ideologies. So the first is that LGBT, you have to know that, for example, in Poland or in many homophobic countries, LGBT is not seen as people. It's like something very bad. When you see this word in many communities, that's something like the devil or this is in this in this homophobic discourse. So LGBT and ethnic minorities are a threat to the Polish nation. It's an important ideology. As you see, here is march of Polish patriots, how do they call it? So they are against totalitarianism, so against Hitler, against communists, and against LGBT. And so that's horrible, how is it shown? And I said that would be interesting if I wouldn't live in this country, that I have to say. Yeah, but so in this narration, people from ethnic minorities or linguistic minorities are, as well as LGBTQ plus people, are threat for Polish nation, because the great Polish nation is so weak that has to be afraid of LGBT people and some minorities. Yeah. And then we have another ideology, that's LGBT is the threat to our community. So if the first ideology you can meet, for example, as a LGBT person who tries to revive their language, this first ideology is not so, I think, it's not so dangerous, because it's in big cities, it's far from us. But the problem is that when it's when there are people who you live with, who you want to revive your language with, and they say you are the threat for the community. Yeah? And yes, there are many times there are the same arguments as in this homogenic narration, that you are threat for the Polish country, Polish state, or the Polish nation, and you are threat for Silesians or something like this. But in case of Silesia, I haven't. There are homophobic people too, but this narration is not common in the activists, in the community of activists, if we can say it. So here. So there are some friends of you who say, you know, I have nothing against you. You can be gay or lesbian or transgender or what you want, but your outing would be a threat for our community. So you can be you, I support you, but don't say that you are LGBT, and maybe you can marry a woman that everybody think that you are straight, and then you can revive our language. It's very common. This is always, I associate it as well with this narration, which was, because, you know, the two languages in Poland who are not recognized by the state, but they have a strong community who wants to be recognized, are Silesian and Wymeseris. I speak both of them. And it was very common that, for example, to us Wilamowians, some authorities said,
you shouldn't support the Silesians, because if you will support them, you will not get the rights. But if you will be alone, you will get the rights. It wasn't true, but it was about to divide you, to not that you don't cooperate. And I think that it is something like this. There are some friends who want to give you a good advice, but in reality, it is a homophobic discourse. There is this narration that ethnic minorities are threat for Polish nation. Here you see the library in Cieszyn, so it's in Silesia, and you see it was an exhibition about Silesian autonomy, so something like this, a Silesian nation, and you see how is it shown, a tree that is in Polish colors, but the part where is Silesia, it's dead. So this is what we, and for example, you see a Silesian, you see this picture, and you are sad about it, and then come to Silesians to complain about it, and you hear some homophobic stuff, and then there's a problem because you don't have your, I don't know if you say this, an interpretation bubble. So you would like to be with people who have where you can be you, and it's a problem for LGBT people from ethnic minorities, because there are always people who are against you in your community and in LGBT community. Because, for example, there's another ideology that you can find in the LGBT community, that if you are LGBT, you shouldn't support your homophobic or patriarchal community. For example, I have heard many times that you are Silesian, so why you support this, the Silesians as conservatives? I would say that Poles are bigger conservatives, but another topic. And the second, that the LGBT community is not free from discrimination of ethnic minorities and language minorities. So, for example, I have heard many times in this, even in the group of activists, of LGBT activists in Poland, who make very good work for LGBT community, but many times they say something what is very bad for what hurts the minorities. So, or they are laughing about the language. But another, for example, in Poland we have this, for example, Silesia, where we used to be a part of Germany, and after Silesia became a part of Poland, the word Volksdeutsch, so the German people with German nationality who lived abroad of Germany, and Silesians were a part of it. And now Volksdeutsch is as betrayer. So, for example, when I hear that there was an issue that there was LGBT activist who converted to be homophobic, and he met with President of Poland, and he was saying some homophobic stuff. And some LGBT activists in Poland say he is a Volksdeutsch. So he is a betrayer. But for example, it was hurting me because Silesians and Wymiesłery, they were also called as Volksdeutsch, and and this is now, and then when I started to explain why they shouldn't use this word, because if you want support one discriminated community, you shouldn't discriminate the other. There are many comments on Facebook that I am Volksdeutsch too, and I should shut up and something like this. So these are these things that we have to deal with. So this is the first negative part of my talk. Eskerrik asko, Timek. Orain zure txanda, bale, June? June Fernandez kasetaria eta eragile feminista kiurra da. Pikara magazine aldizkaria sortu zuen 2010ean eta horren koordinazio taldean aritu zen 10 urtez. Amuge Euskal Emakume Gutxituen elkartean lan egiten du egun, eta Pikaraz gain argian eta tapa aldizkarian kolaboratzen du. Euskara eta sexu genero disidentzia ardatz dituen 2 proiektu sustatu ditu azken urteotan, biak zinegoak elkartea eta histeria kolektiboaren babesarekin. Alde batetik nola esan izan boiera euskaraz, Amaia Alvarez Uriaren elkarlanean, Uriarekin, barkatu, eta txalapartarekin atera berri dute horretan oinarretako liburua, Mario Kerrak izena daukana. Eta bestetik, bizi bisexualitatea eta euskal komunitatea, Oli Artola apestegiarekin batera. Bilboko bira kulturgunean abiarazi ditu hainbat proiektu feminista euskaltzale, berbalagun feminista, ordin elektrikoa, hau da Euskal Plaza Andrei elkarrezketak publikoarekin, eta senyora Bertxo Eskola. Ordan, June, nahi duzunan, zure daitza. Bale, eskerrik asko gonbiteagatik, entzuten da?
Ez? Orain, bale. Eskerrik asko gonbiteagatik eta esan bezala, nire interbentzioa oinarrituko dut bi proiektu hauetan, zinegoakeko webgunean sartzen bazarete, badago atal bat, 375 zinegoak, eta hor dituzue ikusgai nola esan izan boiera euskeraz eta bizi. Orduan, bi proiektu hauetarako elkarrizketatu ditugu, lehenengo kasuan Euskal Komunitateko lesbiana edo boierak, eta bigarren kasuan euskeraz bizi diren edo euskeraz bizitzen saiatzen diren bisexualak, ez? Eta bi kasuetan gertatzen da Loreak aipatu duen iruki marradun sentsazio hori, ez? Sentitzea hori aurreko belaunaldietan gazten artean aldatu izan da, baina batez be nagusiek eta euskararen erabilera urria den lekuetan bizi direnek esaten dute aukeratu behar izan dutela, ez? Edo LGTB giro erdaldun batean mugitu, edo oso heterozentratua dagoen giro euskaltzale batean, ez? Adibidez, elkarrizketatu batek esaten zuen berarentzat, honek ditu 50 urte eta bizkaitarra da, Bilbon bizi izan da, eta esaten zuen berarentzat lesbiana eta euskalduna izatea urte luzez izan dela ura eta olioa nastearen modukoa, ez? Beti edo batea edo bestea eta biak uztartzea oso zaila egiten zitzaioela, ez? Orduan, hau historikoki mugimendu LGTBian Euskal Herrian egon dira eredu positiboak edo, ez? Euskal Herriko gehi askapen mugimendua hasieratik, 80. hamarkadatik euskararen aldeko apustua egin zuen, ez? Baina, nik 38 urte ditut eta Bilbon militatu izan dudanean lesbo feminismoan, joera zen euskara erabiltzen genuela alde batetik kanpo komunikazioan, ez? Karteletan, komunikatuetan, baita ere gure arteko euskaldunen arteko harreman informaletan, baina gaztelania zen pentsatzeko eta diskurtsoa sortzeko hizkuntza, ez? Orduan, hor ikusi dugu bilakaera bat belaunaldiz belaunaldi, eta adibidez Gasteizen bertan Pikarrai bere garaian, Bala bezalako kolektiboek hartu dutela euskara militantziako hizkuntza gisa, ez? Orduan adibidez, nola esan izan boiera euskeraz proiektuan, elkarrizketatu batek argi lertxundik esaten du erreza izan behar lukeela, ez? Euskeraz militatzea sexu genero disidentzietan, izan ere, zapalkuntza historiko guztiak gordetzen dituen armairua euskaraz lehertarazi nahi dugu, ez? Hau da, aipatu bezala, egokiagoa da, ez? Edo, koherenteagoa izango litzateke, sexu genero disidentzia gorpuzteko, hizkuntza disidentziaz baliatzea, ez? Aurrekoek ere azaldu dute, nola hori dagoen lotuta, eta gainera ultraeskuinak oso argi dauka, ez? Fasistek oso argi daukate, gu garela haien etzaiak, ez? Saku berdinan jartzen gaituzte nolabait disidentzia guztiok, orduan, zentzua dauka guk geuk ere sinistea disidentzia guztiek potentzialitate hori daukatela, ez? Zer gehiago? Proiektu honetan nola zan izan boiera euskeraz proiektuan, elkarrizketatu ditugun batez be pertsona nagusien artean, ikusi dugun beste fenomeno bat izan da sexilioa, ez? Hau da, zure sexu genero disidentzia modu askeago batean bizitzeko asmoarekin, herri txiki batetik hiri batera joatea, ez? Edo beste herrialde batera joatea. Orduan hori ikusi dugun ondorio bat izan da euskararen galera, ez? Adibidez, hemen daukazue Maite Irazabal, dela Bilboko boiera historiko bat, bera Elorriokoa da, bere lehen hizkuntza euskera izan zen, euskeraz hasi izan zen, baina gero Londresera joan zen, eta azkenean Bilbon errotu zen, eta bidetik euskera galdu egin du, ez? Orduan, proiektu hau izan da lehenengo aldia, ausartu dela nolabait, euskaraz hitz egiten identitate boieroari buruz, ez? Naiz eta bere ama hizkuntza euskara izan, ez? Orduan, horren aurrean, Loreak ere aipatu du, ez? Nola arnazgunetan, ez? Euskara nagusi den herri txikietan badagoen halako, identitate patriarkal nahiko fuerte bat,
eta hori arrakalatzea superimportantea da, eta hori gertatzen ari da gaur egun, ez? Hau da, azken urteotan, herri txikietan, sortzen ari dira asamblada transmari biboioak, ez? Asamblada LGTBIak, euskaraz militatzen dutenak, eta haien helburu bat da herri txikia izatea bizigarri disidentzientzat, ez? Eta hirira joatea edo beste herrialde batera migratzea ez izatea aukera bakarra, ez? Bueno, orduan aipatu nahi ditut hori zubigintza posible honetan, euskaltzaletasuna eta LGTBI identitatean zubien arteko ikusten ditudan hainbat lotura, alde batetik armairuaren kontzeptua edo, eta hor aipatu duzu diskurtso homofobo liberala, nik errespetatzen zaitut, baina etxean egiten baduzu hori, edo ez baduzu publikora ekartzen. Orduan, adibidez, Josune Aranbarrik, hau da, esaten zuen bera ama lesbiana dela, eta eskolan ama lesbiana izan da, sentitzen duela gurasoen artean, deserosotasun gehiago pizten duela, euskaltzalea izateagatik, lesbiana izateagatik baino, ez? Zergatik, azkenean, lesbiana izatearena, bai, ze ondo, kuota gay friendly, ez? Kolorea jartzen duzu hemen, baina hori niri ez dit askorik mugitzen, ez? Baina zu euskaltzalea baldin bazara, eta nik euskera baldin badakit, baina nire autua baldin bada gaztelaniaz hitz egitea, behartzen nauzu nire autu linguistikoa zalantzan jartzera modu oso zuzen batean, ez? Orduan, hori adibidez kuriosoa egin zait, ez? Ikusteko nola batzutan, igual zure beldurra den, edo nola sentituko nahi zen, nire familia nola sentituko den eskola bezalako esparru heterozentratu batean, eta batean hizkuntza minorizatuagatik sentitzea deserosoago edo subversiboago edo, ez? Bestetik euskaltzaletasuna sustatzeko kanpainetan edo euskaldunak aktibatzeko kanpainetan ikusi dut erabilizan dela armairutik ateratzearen metafora, ez? Eta horrekin, nik zalantzat ditut, iruditzen zaidalako izan daitekela heterosexualitatetik egiten denean banalizazio bat, ez? Osea, armairutik ateratzeak LGTBI pertsona askorentzat suposatu du familiarekin apurtzea, edo lanbarik geratzea, edo migratzea, ez? Orduan, interesgarria egiten zait lotura hori, baina izan behar du bestearen esperientzia hobeto ulertzeko eta identifikazio prozesu benetazkoa sortzeko eta ez apropiatzeko, ez? Iruditzen zait, ezakit. Gutxiengoen estresa uste dut, ez? Presente dagoela esperientzia bi esperientzietan, ez? Adibidez, Lore Agirrek eta Idurre Eskizabelek haien trikuaz natu da liburuan aipatzen zuten, oraindik ere Euskal Herritar gehienentzat kafe bat euskaraz eskatzeak ahalegin kontziente eta gehigarri bat eskatzen duela, ez? Eta, nik hori konparatzen nuen, adibidez, bikote lesbiana bat hotel batean logela bat eskatu behar dutenean, ez? Eta bi ohe txiki ematen zaizkigunean, ez? Horrek suposatzen duen bertigoa, ez? Esan beharra, aizu ez, bikote gara, ez? Edo transpertsonentzat komun batera edo bestera sartzea, aldageletara sartzea, ez? Orduan, gutxiengoen estresa haman komunean dago bi esperientzia horietan, baina gainera LGTBIak eta euskaldunak izan da, zer gertatzen da, ez? Ze nekea dagoen batzutan, ez? Estrategia, noiz pasina bebai, ez? Noiz baliatzen zara, ez? Pasin horretaz, ez? Noiz egoten zara militantzia posizio batean, eta noiz sentitzen zaren nekatuta edo ahul egiteko esfortzu hori, ez? Normaltasunaren kontra egiteko esfortzu hori. Ambientea eta arnazgunen arteko paralelismoa ere okurritzen zait, ez? Askotan heterosexualitatetik pila bat kuestionatu izan da ambientea, ez? Getoetan bizi zarete eta holan, ez? Orduan hortik ere igual sortu daiteke, ez? Identifikazio puntu bat. Gero, azken boladan, badakizue, modu oso triste batean, feminismoaren korronte batek esango dut, modu oso simple batean, diskurso transfoboa, ez? Sustatzen ari duela, TERF fenomenoa edo, ez? Eta eskumarekin bat egiten dute, sektore ultrakontzerbadorekin batean bat egiten dute, transpertsonen diskurtso honekin, ez? Orduan, hau da intuizio bat, ez dakit ze irudituko zaizuen, baina iruditzen zait, eremu
abertzale eta euskaltzaleetan diskurtso honek oihartzun edo babes gutxiagoa izan duela, burujabetza eta autodeterminazio terminoi esker, ez? Hau da, ulertzen badugu autodeterminaziorako eskubidea, hori eraman dezakegu beste eremuetara, ez? Orduan, bai, nik igarri izan dut transpertsonekin inolako harremanik ez duten, euskal abertzaleek badakitela adibidez ze suposatzen duen haientzat emozionalki, haien nortasun agirian jartzea espainolak direla, eta orduan horregatik ulertu aldute hobeto, zer suposatzen duen nortasun agirian jartzea zurea ez den genero bat, ez? Adibidez. Eta, bueno, bai, oro har, estatuaren inposaketa kuestionatzea eta hori burujabetza autodeterminazioa ulertzea, ez? Osa, nahi dut nire buruaren jabe izan, nire gorputzarena, nire identitatearena, izan nazio identitatea edo sexu genero identitatea. Eta azkenik, aipatu nahi dudan beste elementu bat da, edo prozesu bat izan da, gertatu dena euskal izendegiarekin, ez? Ez dakit jakingo duzuen, baina euskaraz genero marka gutxi daude, ez? Familia loturak izendatzeko adibidez, baina oro har euskaraz batuaz behintzat genero marka gutxi daude, eta izenei dagokionez, pertsona izenei dagokionez, azken belaunaldietan modan jarri da jartzea adibidez naturari lotutako izenak generorik ez daukatenak. Adibidez nire umea odei deitzen da, odeik gaztelaniaz itzuli behar nuen, nube, osadan elementu atmosferiko bat, baina azkenean gertatu dena izan da, Espainia mailan behartu digutela euskal izen guztiei genero bat esleitzera, ez? Osa, Espainiako legidean jasotzen da, ume batek ez badu genero argia duen izen bat, horrek bere duintasunaren kontra egiten duela, ez? Orduan, hor mugimendu interesgarri bat egon da, adibidez bilgune feministak, gida bat atera zuen desobedientziarako, ez? Ikusteko interesgarria dela gure umei genero markarik gabeko izenak jartzea, ez? Gure umeak genero barik esteko abiapuntu bezala, ez? Eta hor Euskaltzaindiari, Euskararen Akademiari, exigitzea onartzea, ez? Errealitate hau. Hor paradosa da, adibidez, Euskaltzaindiak ebatzi duela, nahiz eta odeik genero markarik ez izan, maskulinoa dela eta femeninoa izateko odeia izan behar duela, edo miren odei, eta horrelako gauzak. Orduan, nire ustez, hor adibidez ez bitartasuna euskeraz bizitzeak dakarren erosotasunari buruz, gauzaren bat ere atera da gure proiektuetan. Ez dakit denbora agortu dut, seguruenik? Bestela, bai, gero denbora ematen didan bizi proiektuaren bideoa jartzeko, bai. Gero bigarren ronda bat egongo da ziken lasei. Bale, orduan, eskerrik asko. Orain Anandoren txanda. Anandogo hizkuntzaleritzan trebatu zen zen, Londresko Unibertsitatean, eta horren ondoren Indiako psikologia klinikoan lizentziatu zen. Arriskuan dauden hizkuntza proiektuetan lan egiten du gaur egun, zehazki hizkuntza gutxituen biziberritzearen eta hizkuntza gutxituetako hiztunen osasun mentalaren arteko loturak ikertzen, eta University College Londonen Erresuma Batuan antropologia medikoaren alorrean egiten ari den doktoregoa bukatzen ari da. Ordua, zurea da hitza. Can you hear me? Is it okay? Okay, yeah. Sorry, this is a great start, right? People sitting at the back, for some of my friends, they were telling me, good luck, all the best. And I was like, well, good luck to the audience, because when I take on a nervous tone, I don't know what I end up speaking. So please be, so better bear with me. In the first part of the talk, I will be talking about the mental health challenges which are faced by indigenous, minority, and refugee communities in the context of language loss, and the intersection of sexual and linguistic identities, how that compounds the problem for queer speakers of minoritized languages. There was another question that somebody asked me while I was stepping up to the stage was, will you be speaking in English? And like Gloria, I too would have to speak in the hegemonized language. Unfortunately, yes, I will speak.
The reason I cannot speak my minoritized language, so there's a story behind it and how I came to this topic as well that I'm going to speak about. So my language is Angika, and Angika is spoken in the state of Bihar, which borders Nepal. And so it's a language from my mother's side, and from my father's side I'm Bengali, right? And in most patriarchal families, we have, when a woman marries into the husband's house, and she would have to take on the other language. So that is what happened with my mother. She had to learn Bengali, and so I wasn't, I didn't have the opportunity to learn Angika. The second reason was, of course, the place that I come from. It's called Bhagalpur. So it was ridden with conflicts between the Hindu and Muslim communities. So I would hear stories from my grandmother. So this was since 1946, we've been having a lot of bloody riots, and which makes life quite difficult. And that region is also, it has a very low literacy rate. There aren't enough job opportunities. So my parents decided to move away from that place when I was only a year old. So I never had the opportunity, and my mother has also forgotten the language. I have perhaps told the story so many times to some of you here. And yeah, so, but then this whole idea of a minority language, the idea of migration, the idea of conflict, and the idea of mental distress. So although I did not experience direct psychological trauma, but I was witness to this complex interplay happening between migration, distress, minority language, mental health, and so on and so forth. So I did have a training in linguistics, followed by a training in clinical psychology. And at the Endangered Languages Project, ELP, well, we have a table behind and there are some brochures, so a short, promotion. So maybe we can all go and have a look at that later. Well, so at ELP, I started looking at, whether there were any links between mental health and indigenous communities and their relation to the language itself. And I thought perhaps we'll just get, 4 to 5 articles on the internet, perhaps not more. And then when I started looking for the articles, I found a wealth of resources, so not just boring scientific articles, but also articles written by speakers. There were also videos, there were podcast episodes and whatnot on the internet. So what I'm doing is I'm now trying to collect all of that resource and trying to build a repository, and trying to borrow things from different fields like cross-cultural psychology, transcultural psychiatry, psychiatric social work, neuroscience, a wealth of studies, but also testimonies of people, even studies from anthropology, medical anthropology in particular, where people have showed, sort of links between language and mental health. So as I started exploring some of these articles, I was totally blown away by, the kind of links that people have found, studies both qualitative, quantitative, mixed methods. And, there are links clearly between when you reclaim your language, when you revitalize your language, when you maintain your language, there are clearly positive health outcomes. So people have seen lower suicide rates, lower dropouts for children going in schools. Then you have even positive effects, say, on maintenance of diabetes, low smoking, phenomenon prevalent in the speakers. So much more, and of course, strengthened community ties. So which was huge, when I was trying to think. And then, of course, this was one part. The second was I tried looking for studies on silent speakers, because I am a silent speaker of my language. I've heard it from my mother, so, I can understand, but I cannot speak. And then I found studies that showed, not studies, well, they were interventions and projects. So that's one from the Sami community. And this project was also adapted by the First Peoples Cultural Council in British Columbia and Canada, where they use some of these psychological therapies like CBT, cognitive behavior therapy, and so on. And they use that to help silent speakers overcome the guilt and shame that is associated with speaking their language, which was amazing. And then I started looking for studies where is there something to do with war and conflict and disaster and minority languages? And again, I found a wealth of resources, particularly now when we had the COVID-19 pandemic, where
speakers of minoritized languages were looking for public health information, access to healthcare resources, but they could not get that in their own languages. So, and this also then led me to ask, what about, linguistic minorities, but also sexual and gender minorities? What is happening to them, right? What about their mental health? What are we thinking and talking about that? And that is when I realized how, in the morning again, I will talk about how Loria talked about the idea of intersection, right? So for them, it's an intersection both of linguistic identity as well as sexual and gender identity, and how that compounds the problem for them. It's almost like a double whammy, right? You get hit doubly. You are a minority when it comes to language, but you're also a minority when it comes to gender and sexuality. And Tim now talked about, in fact, the idea where, you get persecuted by the state when you're fighting with them for your language, but you also get persecuted by your own community because they may not accept you for your own gender and sexuality. The third thing what they might do is look for the LGBT community, join, a movement, and then they realize that perhaps that is also dominated by people, positions of power where, by the hegemonic language itself, the framework itself comes from there. And they may not have positions, where they could feel accepted, welcomed, respected, and so on. So what do they do now? Turn to therapy, right? So therapy has become the best word, right? When we need psychological help. Of course, therapy is helpful, but there are other forms of psychosocial care that people might need. And this is something that I will perhaps talk about in the next round of discussions, in which how do speakers, queer, sexual minorities and, speakers of minoritized languages for that matter, how do they navigate their identities, how they queer their languages, and how they demand psychosocial care that recognizes their linguistic as well as sexual identities, sexual and gender identities. And I'm not an activist like two of my friends when they were talking about the political sphere, but I want to highlight how the therapeutic space or the psychosocial space itself is an act of, it's a political space itself, and how through the articulation of language and gender expression in the therapeutic room and the way you navigate language, you can make it a very political act, and that could also be a form of activism. Yeah. Thank you. Thank you, Ananda. Orain bigarren ronda bat izango dugu, baina, bueno, mesedez, please try to be short. Okay. So, I will try to be short. But it's all about these ideologies and attitudes which are in these communities, but we can try to break them. So we tried to do this in Wilamowice, in my town. It's about the language ideology. So, for example, as people said, your language should only be spoken, I don't know, by old people in an old house, not by young people. We established a theatrical group, and we showed the Little Prince in Wemyślnik, and then people saw that it's possible to show it on the stage, and we showed The Hobbit, that they have seen that it could be possible to show something cool in Wemyślnik, and then we showed some Wilamowian stories and on the stage in Wemyślnik, and then we have broken this ideology that only some foreign external texts can be cool if they are they can in Wemyślnik they can be cool, but not our texts, and then we have broken. So I think that I will show only a couple of memes, that are about this fighting these ideologies that local communities are homophobic and LGBT community is something other. So, for example, here there is a group. It's called Otwarty Śląsk, Open Silesia. One of this establisher of it is Bartłomiej Wanot. He used to be in the first HIGA in 2018. Yeah, we don't say this, but I have it on my computer, so maybe. Ez dakit teknikoak. Okay, so I will show this in this way.
So here from the right side you see the Christmas tree, and there is in Silesian language radosnych godów winszuje otwarte śląskim. Also we wish everything good for the Christmas, and the Merry Christmas. You see all the flags of all minority in Poland, and the LGBT flag, and this blitz. So this sign is a sign of a movement against prohibition of abortion in Poland. Here you have the Pride in Katowice, so in the capital of Upper Silesia, and you see there are many people with this transparent in Silesian language. What is an action since for 3-4 years? Earlier it wasn't the case. So here you have the pride in other cities as well. In the March of Autonomy of Silesia, there are people with LGBT flags too. And for example, such transparent when you have the conjugation of the verb to love in all languages used in Silesia, so Silesian, German, Wymyślerish, Polish, and Czech. Then there was a big issue that there was an action that people converted the weapons of some cities or regions of Poland they put it on the LGBT flag, and some of them got arrested because of it. So this is the weapon of Silesia in this flag. Here's the interesting picture, because this is the Silesia, but Upper Silesia, and there are dates where are the prides in Silesia and this last year. But what's interesting that there is no country border. So the Czech Silesia and Polish Silesia are here together. It's not important. Yeah, they focus on other things here, because the homophobic narration in Poland is they often use this slogan "chłopak, dziewczyna, normalna rodzina." So the girl and boy are a normal family, and this is a trolling of it in Silesian. So Cila Stasio normalno familio. So the name of two girls is a normal family, or Richard I Leo normalno familio. So Richard and Leon a normal family. Yeah. Then, for example, this is combining the activists for the language or for the ethnic minority and LGBT. So Silesian boy, Silesian girl, you should help your friend to take part in census, and there is written, you know what we will be doing tomorrow evening? Yes, we will declare the Silesian nationality in our census. Yeah? So this is then, for example, we want a Silesia where so every girl can marry her girlfriend in Silesian language. Or here, because in Poland there's also LGBT is an ideology, not people. Those are the words of the president of Poland, for example. And here in Silesian language, so LGBT is not the ideology, it's a girl who donated blood for your daughter's operation, or there is surgery. And there are other, and connected to Silesia, so there are as well pictures from Silesia. Here there is an artist, Katarzyna von Wittersheim, and she paints the people in Silesian folk dress, and you see this is in this, so two boys kissing or two girls kissing, as well there were boys and girls kissing too. And yeah, and I think that these graphics are now very common in Silesia. Yeah, so I think that could be, maybe in the future, because this is the bubble in the left side that the Polish authorities would have, and I think that this on the right side is this what we can do, that we can live as LGBT people even if we are in the ethnic minority or we use a language. And I hope that maybe in the future we can do something that we break this negative ideology. So thank you. Eskerrik asko Timek. June, ez dakite bideoa ipintzan nahi duzun lehenengo? Ez, gero. Vale, basura daita. Bai. Tiomak aipatu du hori kulturaren garrantzia, ez? Eta holtzara igotzea gure identitatea gure hizkuntzatan, ez? Eta, hori ere ikusi dugu gure bi proiektuetan, ez?
Ez hori, kulturaren garrantzia, ez? Osa, azkenean bi proiektuetan, nola esan izan boiera eta bizin, ikusi dugu kultura eta komunitatea sortzeko beharra, ez? Kultura boiero euskalduna, esan bezala, gero eta gehiago sortzen ari da, jaialdiak egiten dira, ez? Boiurriak deitzen direnak, adibidez, bertsolaritzan dela Euskal Herrian kultura adierazpen oso potente bat, ez? Improvisazio, ahozko improvisazioa, hortan boio bertso saioak egiten dira, ez? Eta bueno, inkluso txapelketa nagusietan badago bereziki boiera identitatearen ikusgaitasun bat, ez? Baina bisexualon kasuan erreferente kultural horiek oraindik ez daude Euskal Herrian, bueno, indartuak edo, orduan biziren proiektuan hori izan da asmo bat, erreferente bisexualak sortzea euskal kulturan ere, ez? Eta, bueno, ikusgai egitea. Orduan adibidez, Alaine Agirre izeneko idazle ezagun bat hemen, izan da elkarrizketatuetariko bat, edo La Furia raperoa, eta egin ditugu kontzertuak eta lako gauzak, ez? Bueno, nola esan izan boiera honetan ere, sortu dugu, lehenengo urtean egin genuen, esandakoa elkarrizketak eta hitzak sortzea, baina bigarren urtean ere sorkuntza sustatu genuen, ez? Sorkuntza boieroa euskeraz. Eta orduan hor batu genituen, adibidez poesian, azken urteotan hasi dira publikatzen euskerazko poesian, gazte boiera pila bat esango dut, baina nahikotxo, ez? Orain dela gutxi arte, Itzaro Borda idazlea zen euskal lesbiana ikusgai bakarra, baina azken urteotan ja ikusi dugu euskal kultura badela gero eta boioagoa, ez? Eta, ikonografia ere aipatu nahi nukez, kultura horretan landu dugu proiektu honetan alde batetik hiztegia eta bestetik ikonografia, ez? Orduan adibidez, Bala izeneko Gasteizko kolektibo batek atera zituen pegatina batzuk, hemen egiten da 2 urtero egitasmo bat, Euskaraldia, da erronka moduko bat, non egon behar dugun, egongo garen 11 egunez euskeraz bakarrik hitz egiten, euskera ulertzen dutenekin, ez? Orduan horri deitzen zaio, hau bizi rola, uste dut hemen dagoela, aberitzen, barkatu, Bueno, 11 egunez euskeraz hitz egiteko pres geundenei hau bizi deitu zaigu, eta Gasteizko Bala kolektiboak atera zuen pegatina hau bizik esan nahi du, zure haua bizia dagoela, ez? Orduan, buelta eman zioten eta kunilingusarekin hori, ez? Izan zen hola, provokazio moduko bat, nahiko potentea, ez? Eta, gero hiztegiari dagokionez, hasiera batean proiektuaren asmoa zen ikustea, ze, azkenean, boiera hitza bera gaztelaniaztik dator, ez? Daik esateko edo, badirudi gaztelaniara jo behar dugula, edo frantzesera, ez? Orduan, proiektuaren abia puntua izan zen, ikustea, ia posible den, euskaraz ere alako hitzak erabiltzea. Adibidez, butx eta fem, izendatzeko, kultura lesbikoan dauden hitz asko maileguetara jotzen dugu, ez? Orduan, polita izan da ikustea euskal komunitate boioan ze hiztegi erabiltzen den, eta askotan hiztegi hori dator jolasetik, humoretik, imaginaziotik, eta iruditzen zaigu, ariketa hori, inkluso hitzak asmatzearen ariketak biziberritzen duela hizkuntza, ez? Libururako aukeratu dugu Mariokerrak izenburua, eta Mariokerra da proiektuan bertan asmatu genuen hitz bat, Amaia Albarez Urian irekideak asmatu zuen queer esateko, ez? Okerra esan nahi du, straight ez dena, ez? Osa, dauka, straight daukan esan nahi bikoitz hori, ez? Nabil pizkat modu desordenatuan, baina aipatu nahi dut bebai, euskal kulturan gertatu den beste gauza importante bat da, eta hori da itzulpen gintzan, ez? LGTBI obrei eman zaien, bultzakada puntu bat edo, eta bereziki Stone Butch Blues, Leslie Feinbergen novela oso erreferentea, ingelesetik euskerara itzuli da, gaztelaniara baino lehen, ez? Eta iruditzen zait hori harro egoteko moduko gauza bat, ez?
Eta, bueno, bazan bezala, komunitate bisexuala askoz ere berdeagoa dago, bizi proiektuan elkarrizketak egin ditugu, eta hasi gara ere kultura bisexuala sustatzen, orduan jarriko dizuet zatitxo bat, eta listo. Txikitatik amak galdetu izan digunean, beti izan da, ea pertsonaren bat gustuko genuen, edo igual, ez zuen markatzen bakarra. Urte nuen jendea gustuko zuela, eta jazta. Eta gero joan naiz ikusten ez dela horrela. Eta jaunira joan nintzenean konturatu nintzen bisexualitatea existitzen zela. Jakin nik sentitzen nuen hori zela bisexualitatea. Nik uste dut jendea ulertzen duela gehiago. Jendea gukitzea fase hetero eta gero fase marika eta gero fase hetero berriro. Eta hori guztia deitzea bisexuala, esatea baino, ni bisexuala naiz denbora guztia naiz eta ez da egon soilik mutil batekin. Bisexualitateak arrakala sortzen du norma edo arau zurrun horretan, beste gauza batzun artean, norma horretan bi aukera daudelako bakarrik, ez? Eta bi aukera horietan enkajatzen ez baldin badozu, zure desirak, zure praktikak, kanpo gelditzen zara, ez? Eta horregatik uste dut identitate ezbitarrekin lotura duela. Eta uste dut biek kuestionatzen dutela genero eta sexualitate ulertzeko ere hegemonikoa eta bide interesgarriak irekitzen dituztela. Eta azkenean konturatzen zara zen orako zurruntasunak daukan edo generoak eta rolak eta denak, eta azkenean da bai dago klitxe bat, bisexualok betetzen duguna, baina liberian ez dagoela modu bat, definizio bat, zer realitateak desberdinak dira, kontestuaren arabera, kultura, ibilbidea, bizipenak, pertsonalak, eta ez dago esperientzia bakarra. Utziko dut, baina hori, aipatzearen hipotentea izan dela guretzat, ze, hizkuntzari dagokionez bi esperientzia mota daude edo, ez? Alde batetik, Oli Artola nire kidearena, esate baterako, euskaraz bizi direnentzako, badirudi hori, bisexualitateari buruz hausnartzeko gaztelaniara jo behar zutela, ez? Existitzen diren podcastak edo liburuak, orain arte gaztelania zeuden edo ingelesez, ez? Eta bestetik, euskara bigarren hizkuntza daukatenek edo euskalduntze prozesu batetan daudenentzat, lehen aldia izan da hausnartu dutela haien bisexualitateaz euskeraz, ez? Orduan, haien euskalduntze prozesuak indartzeko ere importantea izan da haien sexu genero identitatea ari buruz euskeraz hitz egitea. Orduan, hori da proiektua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, June. Orain ja bukatzeko, Anandori emango diotitza. Some boring psychology and boring linguistics. But I look at mental health as a psychosocial thing. Oh, that is why there was an echo, I will just put it. So this is the starting, you will get to see all of this, what I do. Well, so I look at mental health as something that is psychosocial because psychology tends, in trying to reach the standards of medical science, it becomes too technical, too boring, too dry, too esoteric. So I would like to look at it more as a psychosocial phenomena. And I was previously talking about how, queer individuals of minoritized languages, when they seek therapeutic help, you will look at how either they get on one hand queer affirmative therapy but perhaps not available in their language, or they will get a therapist who speaks the language but is not queer affirmative. So it's a trade-off, right? Either you get to preserve your linguistic identity at the cost of compromising on your sexual and gender identity, or you get to use that, the sexual and gender identity, at the cost of your linguistic identity, right? So it's like you can't have your cake and eat it too, right? Anyways, since there is very less time, I will
quickly talk about the different ways in which individuals, they navigate the therapeutic room, right? They demand psychosocial care. And of course, the challenges involved therein. So nothing is all positive, right? This is the struggle of an individual, the way an individual struggles through the system, the challenges that this individual faces. And I'm afraid there are no ready solutions for this, right? It is, that is why I think this is different from the political realm. It's a personal and interpersonal realm where there is this constant navigation, right? You have to try and, it's a try and error method. You have to try one possibility, see what works out best so that you can receive the best kind of support and demand that as your own right. So the first thing is, of course, that individuals face is that they do not have terms for both mental health and even gender and sexual identities in their own minoritized languages, right? One possibility, of course, is that perhaps these terms existed in the past, but is not available to them because the language was not perhaps transmitted. In some cases, it may have existed in texts, but the texts were destroyed, so they do not have that possibility as well. In some cases, these terms may not have existed at all, right? In other cases, they may have existed, but they may also be a lot of stigma associated with those terms, so much so that people don't generally use those terms, both mental health as well as gender and sexuality. So around both topics. And of course, there are also the frame of reference that they might want to use may also be very derogatory, right? Words that were used as slurs to shame them in public and even in the private space, for example. So they may want to turn back to the original languages, but they may not have that that may not be a viable solution. So the other could also be creating their own terms, right? Coming up with a glossary of words, which some people do. But there are also problems here. One of them, of course, is that, firstly, these words may be difficult to understand. So if you're using, context from your own language, which may not be readily used in your current state, the current state of the language, then it might become difficult for the general public or the community members to relate to. The second thing would be every language also has certain nuances, right? So if your language is heavily gendered and uses gendered pronouns and stuff, so people who identify as non-binary or gender if they don't conform to that gender, then it might become quite difficult for them. So we have to think of ways to do that. The third, of course, is that these terms, right? We are using terms from the West and we are trying to localize it. So the frame of reference is still the West, right? So this is another problem. The third, of course, that we talk about is not to talk about terms per se, but rely on context, right? So, yesterday we had Gemma talk about emotions, right? It is a cognitive thing, something to do with thinking, but it is also something to do with feeling, affect. And the third is something to do with behavior, right? So if instead of talking about the emotion per se, if you can talk about what the emotion does to you, right? So if it's about when you're seeking therapy and talking to your therapist, if individuals, when they start sharing, they start focusing not on the terms, but on what the emotion does to them or what the term does to them. And that is how they also navigate the therapeutic space. Well, there is again a problem here. And the problem is that psychology demands that you reflect on emotions, right? You talk about those emotions, you unwrap those emotions. But we come from several different cultures that do not necessarily dwell on emotions, right? We may not talk about it in our cultures. It might be an alien concept or perhaps a concept that is in disagreement with what we believe in, right? Our worldview. So that may create a problem. And the fourth thing is, of course, is to reject this whole idea of putting labels, right? On one hand, of course, label might give you a sense of belonging, a sense of identity, but it can also restrict you within that space. So that's one thing, yeah. And the other would be, it can also go the other way around, sorry.
20 seconds more. Yeah. And that would be that you reject, you don't go for therapy at all, or you do not go for movements, LGBTQ movements at all, because you don't find it representative, but at the same time, you have exhausted all of the options that were available to you. So again, no ready solutions, but experiences of individuals and how they have navigated the linguistic and gender identity space so far. Yeah, that's all from mine. Thank you. Eskerrik asko hiruroi. Asko sentitzen dut, baina ez dago denborarik galderak egiteko, 20 minutuko atzerapenarekin goaz, ja, así que sentitzen dut, baina ez dago denborarik. Ohartxo bat, zer? Ohartxo bat, bi, itzulpenerako gailuak mesez tokian utzi edo bestela zuekin hartu, eta hori lehenengo harra eta bigarreno harra. Bizkor, bera jaitsiko gara eta argazki bat aterako dugu, eta gero joango gara HDNera, bale? Eta HDNa igual motzagoa izango da, galderan bat baldin badaukazue, HDNean aprobetxatu. Eta, eskerrik asko guztioi.